Bilboko Ingenieritza Eskolatik etorri gara Descartesen urpekaria ikasleekin eraikitzeko. Ikautxo da enpresa bat uztartzen da bena, kimika eta mekanika, eta hor karriko esperimentu batzuk gaztei erakusteko, zentu dizen gure ekintza kimikoak eta mekanikoak kotxietan batez be. Gaur ekarri dugu nobedade modure, hemen ikusten duzun humanoide hau, Primus Robotics proiektuan barruen. Gaurko jardunaldi oso baliagarri iruditu jat, batez be ikaslientzat oso esperientzia berazgarri da. Nire ustez ikasliek suerte handiz edekie, torreko profesionala datoz, azkenien egokitu itzen dabe euren azalpenak, euren materiala bai egokitu itzen dabe ikaslien adinera. Eta nik uste askotan ikastolatatik da zentrotatik eskarela heltzen horretara eta azkenien materialak manipuletie eta proiektuekaz berton egotie, uste dut eurentzat oso baliogarri dela. Guk matematikako joko batzuk ekarri doguz eta euretan landuko da bena da apur bat geometria, joku honek ariketak biztaratzeko balio da bai, eta analisia, logika, hori da landuko dutena. Ikatik gatoz eta ekarri doguz mikroskopioak eta elektronikako prototipoak ikasleak ikusteko zera montatzen iazen. Burdinolatik gatoz eta ekarri duguna izan da modulo bat montatzeko eta desmontatako eta planoak eta proiektu realak ekarri dituguz zer egiten dugun jakiteko. Duplay enpresatik etorri gara eta ekarri ditugu hemen 5 postu. Bat izango zen bideojokoak sortzeko aplikazio bat, VR betaurrekoak, robotika beste alde batetik, bideojokoak sortzeko beste programatxo bat eta kanikakin zirkuituak sortzeko reto batzuk. EHUko Medikuntza eta Erizentza Fakultatetik gatozku eta gure ikertaldea apur bat azaltzen etorri gara adin ezberdinetako ikaslei, batez be ikertzen dugu larruazaleko minbizian, melanoman eta adierazi nahi diegu zer motateko ikerketak egiten dugu zen eta zer nolako jenteak lan egiten duen nolako lanetan. Maierretik gatoz eta gaur ekarri ditugu hainbat pieza egiten ditugunak gazteei irakusteko, zein da gure prozesua, zelako pieza motak eta zelako teknologiak erabiltzen ditugun. Bai, oso interesgarri izen da. Azkenien aukera politzia izen da, zer dauen ikusteko. Gehien harritzu eskuna izen da Maierrekoa. Azkenien erakutzizko ez lan itzen abezen piezak eta azkenien ez dugu pentsego lan itzen dienik. Bai, ze bideo bat jarrizkue, zelan kotxiek doazen tailerretik montetan da asko harritzuzku. Eta oso ondo pasegu, azkenien guz oso diferentik ikusteko eta oso ondo pasegu.